39. ipuina, txori hartzailea eta txoriak. Udako egunetan zeudela, txoriak gerizpetan ahal zutena jaten, ikusi zuten begi gaiztoko txori hartzaile bat. Nola prestatzen zebilen kainabera, eta sakuan zekartzaten sareak. Txori gaixoak uste izan zuten gizonura zala beren ongileren bat, eta beren errukiz malkoak serioskala begietatik. Beren artean zorionez zeukaten txori bizkor asko jakin eta begiratu bat, zeinek ezagutzen zituen gizonaren asmo galgarriak, eta diotze. Nire lagun maiteak, ez dabil gure honean piztadun sare ipintzaile hori. Negarra eta errukia baino urrago du barrea gu gauzkalako. Dauzkan sareak dira gu barrunbean harrapatzeko, eta bere lepo sakua edo burujaka gu gordetzeko. Zinetz nazazue, nahi baditugu buruak gorde, iez egin behar dugu berehala, eta horretarako hegoak ekin gora igo, nagitasunari lekurik eman gabe. Bestela, eroriko gara bere sare asmo gaiztoz zabalduan. Antzinatik dakizkit honelakoen asmoak, behin baino gehiagotan aurkitu naiz berak harrapatzeko arriskuan. Sinetsi zituzten txori asko ikusiaren esanak, igo zuten landatik gora, egaturik. Laga zuten txori hartzailea ahoa zabalik bere sare eta buru jakarekin, iez egin ziotelako atsekabeaz. Ikasi behar dugu, ipuin honekin, hartu behar direla ondo nahi digutenean, eta jakitunen hitz edo esan zuzengarriak. Ez jakinak asko galdu ditu, eta gorde ere bai burua galtzetik. Norbaitek erakutsi diolako erorgarri edo arriskua. Bada, lagun jakitunari jarraitu, bere hitz onak pozik hartu.